gu sortu baino lehenago, eta muga horiek haustea gure eskuetan dago, gure eskuetan dago. 23 negu baino etzeuzkan gure amona Laurak, bidasoa zeharkatuta muga pasa zuenean. Bidasoatik harago joan zenean. 23 negu eta aurrean negurik luzeena, ilunena. Beso azpian aur txiki bat zeukan, dizkartzakuan arropa batzuk, eta ogi zati batzuk biderako. Bidean aurrera egiteko, bidean urrun joateko. Matematikari bat balitz gisa, bidasoak daki gure amona bezala zenbat joan ziren lehenago. Eta baita ere, zenbat joan ziren geroago. Hor jarraitzen du bidasoak batuketak egiten eta kenketak egiten. Eta bidasoak, baino ez daki, joandako haietatik zenbat itzuli ziren. Baina batez ere, nola itzuli ziren.